dauka kategoriarik hemen egoteko. Fuera de aquí, hombre. Ah, gentuza. Txalo bero bat gure municipalei, indeseblea bota dute! Kioskonetan ere dugu kategoria behar da, jabeak ez da. Bueno, donostiarrok, arratsaldeon eta ongi etorri Goia sariaren banaketara! Benetan, aitortu beharra daukat oso pozik eta unkituta nagoela hemen egoteagatik, zeren berriro ere, hauteskundeak irabazi dute! Gora gu eta gutarra! Batzuk diote, aspaldian ja Goia jodegula. Baina errealitatea da, beraiek dituztela zailtasunak Goia jotzeko! Envidioso, hutsak dira! Musu bat, Juanka. Bueno, san beharra daukat gobernorentzat oso garai zailak pasa izan ditugula. Desprestigio kanpaina izugarria jaso dugu, gezurrez eta fake newsez bete. Baina, zuok, donostiar maiteok, etzarete alproja zikin hoien jokuan erore! Eta zuen bozkari esker, albidetu dezute, gobernu zintzo eta arduratxu hau hemen egotea! Bueno, baitare, esan beharra dago, gure, bueno, bazkide leialak izan ditugula bideo honek. Nola ezaztu Ernesto Gaskoz, adibidez? Gora Ernesto, zauden tokian zauden. Eta Marisol, nuntza de Marisol? Bueno, esan beharra dago, tentazioa izan dezula gu traizionatzeko. Baina, bueno, zintzoak eta kristaua gera eta barkatzen zaitugu. Momentuz. Bueno, eta gure eskerrona adierazteko, zeinentzat izango da gure Goia saria? Gure emakumearen zat, hau da, PSOE alderdiaren zat! Gora PSOE! Eskerrik asko, Marisol. Bueno, esan beharra daukat oso eskertuta nagoela, ez, bazen garaia emakume bat egoteko, ez, hautagai moduan, gure udaletxe maite honetan. Eta zer esan, ba, hau, marabillosoa dela, ez, bada garaia... Marisol, no te importa, ¿no? Marisol. Bueno. Marisol. Eskerrik asko. Nire herriari, ez? Herriaren alkatea naiz. Marisol? Barkatu, eh? Eta... Bueno. Zuk esan zenun, ez? Ez etorkizuna femeninoa zela. Baina... Ez que, zer da, generoa, ez bada konstrukto sozial bat, ez Marisol, bazen aurrera egitea. Eta, que decir, muchas gracias a Donostia, y, bueno, bertxoa botako dut. Ze, no? Herri honetan nain tipikoa. Volver con la frente marchita
Las horas del tiempo platearon mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años son nada. Y na, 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 na. Bueno, voy a. No te importa, no voy a. Bueno, voy a activar Bezala. Pues vamos a hacer el paseillo, ¿no? Este. De siempre. Y nada. Bueno, Eneko. Tori, ¿eh? Tori, Tori. Tori. Venga, Agur. ¿Eh? Bola de hostia. Venga. ¡Qué rionea, hombre! Bueno, uste duzu gaurko eguna delako, baina ez zaite arrotu, ez zaite arrotu. Bueno, odenek esan duen bezala, paseioari ekingo diogu, lehenengo autore baina bat noski, eta gero ez dugu katzetik enoi da noski armaitea. Az dadila! Ze divertigarria. Bueno, Donostiarrok, ongi etorri Santa Mariara beste urte betez. Gaurko honetan gonbita berezi bat egin nahi dizuegu, zeren badakizute herri honetan erabaki garrantzitsuenak mai baten inguruan ematen dirala. Restaurante bateko mai batean. Hor erabaki izan HTA, metroa, errauskailua, zurreolako faroletan zapia jartzea, dena hemen erabakitzen da. Orduan horretarako, ba, BCC-ek, Bas Culinary Center-ek, otordu berezi bat prestatu digu. Baina lehenik eta behin, otordu bat daño lehen, gure Apaiz Jaunaren bedeinkapena jasoko dugu mesedez, Apaiz Jauna. Etorri, herri hemen daukazu! Era el señor. Mi niña, nunca ve. Aupa. Bueno, así aurreti, bedenka dezagun padre nuestro batekin, San Mamesen egiten duten bezala. Apagagus! Baita ere. Padre nuestro que estás en los cielos. Prekupatuak gaude, jaun andreok, azken aldian trans eta homosexualen kasuak gora doaz. Oso prekupatuak gaude, benetan, da zerbait lazgarria jainkoak egin gaitu ondo. Zergatik nahi dute aldatu, zergatik nahi dute aldatu. Hemen bildu gera, bazka solidario, solidario ez dakit, pero, bueno, bai, solidario, porque gu solidario gera. Bazka solidario honetan, transgenikorik ez, hori ez. Transgenikorik ez, transgenikoak, transexualak ez, como se come eso? Only children! Only children! Only children! Zula sai ere. Kalma, amigo. Prekupatua gaude hor piratek. Emakumez beteta puntu morea, ke es eso? Emakumeak, emakumeak babeste, nondo? Benetako giz... Piratak dira etxaiak, hor, beraien artean revolkandosi, revolkandose, titi. Me pregunto si tenía una novia. Hoy una, mañana otra, pero no hay boda. Zer gertatzen ari da.
benetako familiak galtzen ari gera, galtzen ari gera. Ez, arriskuan gaude, arriskuan gaude, gu, gente ona, familia ona. Transgenikoak ez eta transexualak bai, ke está pasando? Horror! Tomate de la huerta bai, transexualez. Si dos manzanas se juntan, da un manzano. Si se junta la manzana con la pera, ¿qué da? ¡Nada! Zer gertatzen ari da! Prekupatua gaude, baina guk salbatuko ditugu. Salbatuko ditugu, batzuk diote, oh, bai, transexualitatea mutilatzea gaizki dago. Ez, eta dirudinez homosexualak rekonduzitzea gaizki. Ke está pasando aquí? Nik lortu de programa bat, hiru pertsona salbatu ditut. Nik! Eskerrak gaurko egun honetan zue bezalako familia onak. Heterosexualak dirudinez gaizki dagoela esatea, ahora no se puede decir nada. Heterosexualak bi seme alaba minimo, oso ondo. Prekupatuago de hezkuntza sistemak masturbatzen erakusten diete. Non dago klitoria hori izan da misterio de toda la vida, orain no hay que descubrirlo. Prekupatua gaude, eta eskerrak gu bezalago jendea dagola, hemen dagoen jendea guztia, zuek bezalago jendea zaudetela ere. Bai. Gure etorkizuna salbatuko duena, gure... Bai, gure etorkizuna salbatuko duela, beraie dira etorkizuna, zuek zera etorkizuna, eta beraz, San Mamesen egiten duten bezala, in nomine Patri, et Fili, et Espiritu Santi, amen. Munilla, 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 munilla. Barkatu, munilla, arrol, eskerrik asko urte guzti hauengatik, maite zaitugu. Bueno, ba momentu politau pasata gero esan bezala, otorduarekin hasiko gera eta Donostiari eragiten dioten gai garrantzitsuenak jorratuko ditugu. Adibidez, trafikoa. Egoia, trafikoa es un desastre. Entonces, Marisol! Marisol! Marisol, zehuzte egiteko Marisolek. Masotele! Aire Marisol, trafikoa zure kontu. Estamos? Vale. Venga, eh? Aldezu. Ez da ezer pasatzen. Pesoa ez zure esku dago. Vale? Venga, Marisol. Bueno, egingo dugu asteartetan eta ostegunetan San Martin alde batera eta asteazken eta ostiraletan San Martin beste aldera. Eskerrik asko Marisol. Danek ulertu dezute, ezta? Bueno, ya, la segi. Marisol, euki dezu zure momentua, eta fitxo, oso. Bueno, behin trafikoarekin jabukatu degula, zedanek ulertu dugu. Urrengo gaia etxe bizitza eta turismoa dira. Orain, bai, barkatu. Orain, aprobatu dute Espainian etxe bizitza legea edo nik zer dakit zer. Zona saturada, zona tensionada, no se aclara nadie. Saturatuta dagoela, ba horra hor udalaren proposamena. Guk aukeratutako donostiar batzuk,
Teruelera bidaliko ditugu. Eta horrela, desaturatuko dugu Donostia, porque Teruel existe. Oentze? Osea, guk pesoen pentsatu dugu Marisol. Bai. Ez, barkatu Marisol. Pentsatu du Marisolek, no? Pentsatu du Marisolek. Marisolek pentsatu du. Pentsatu du hotel Airbnb. Edifizio osoa Airbnb. Hotel. Marisol, Marisol. Media estrella, media estrella. Ba, nik proposamen badaukat turismoa kontrolatzeko. Tzan, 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 karabeles! Arrabat. Gure karabela portugues maitea hola ondartza oso beteta dagoenean askatu egingo ditugu. Eta bueno, pirataren bat badago erdian, hobe! Eskerrik asko, karabela maite. Bueno, taren kontu garrantzitsuak. Proiektu asko dauzka hiri honek, baina klaro, dirua falta zaigu. Horregatik, beste neurrien artean, piratei tiket bai jarriko diegu. Tiket bai, piratas no! Tiket bai, piratas no! Tiket bai, piratas no! Tiket bai, piratas no! Bueno, neurri gehiago ere badauzkagu, adibidez, abordajetan gelditzen diran resto guztiak ikusteko submarino bat! Eta horrela turistek ikusiko dute Donostia gainetik, baino azpitiko baita ere! Emozionatzen naiz nire proposamen propioekin. En fin, bueno, zeo, gantzuk ezakazu ezer, oze? Tanta estrella, tanta estrella. Marisolek eukide bidea bat. Edo nik. Eta... diru ateratzeko... ze, impostoarena mierda bat. Goia, berdar. Aldatuko ditugu Donostiako izenak, bale? Orduan, hasiko gera Urgulekin. Urguli aldatuko diogu izena, diru ateratzeko. Ideia bat eukidet, ideia bat eukidet. Marisolek dauka ideia bat, itxoin, Marisol. Venga, baitia. Esatea, Sagrado Corazón beharrean, Amaia Sagrado, Sagrada Amaia. Oso ondo, proposamena gordeko dugu. Ez dakit hiritarrei ilusio handia egin dien edo ez, gero bozkaketan bozkatuko dugu, ikusiko da. Urrengo proposamena... Bueno, Sagrado Corazón de Osborne. Sagrado Corazón Heineken. Urgulek beste turismo eredu bat behar du. Eta ez, polborinera igotzen dian rastafari eta perro flauta horiek. Beraz, bozkatu egingo dugu. Ez dezatela esan ez gerala demokratikoak. Sagrado Corazón Amaia zeinek nahi du? Eta jartzen badegu Jesucristo ordez Amaia Montero? Ona zera, Odon, ona zera. Beraz, berri, zeinek nahi du Odonen proposamena? Zer marketin ona, Odon, Odon, zeinek nahi du Sagrado Corazón Heineken? Amaia Montero ordez jarriko dugu Heineken botila bat, orgoian, Basoak betetzeko! Eta azkena
Urgul Osborne! Zeinek nahi du Urgul Osborne? Bueno, Marisol, non zaude Marisol? A ver. Piratas, no! Piratas, no! Ole, ole, ole. Bueno, Marisol, que no se diga udal gobernu honentzat ez dezula ezer egiten, así que mesedez, esaiguzu zein izan den hautatua zuk ikusi dezula dena. A ver, txan, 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 txan. Eta izango da, izango da, izango da. Urgol, Urgol, Heineken! Patrozinade oso importantea da, asko sentitzen dut. Bueno, gure horrengo tokia Peine de los Vientos da. Aizearen orrazia ez Peine de los Vientos. Que quede claro. Vale, proposamenak dira, odon, mesedez, zeintzuk dira gure proposamenak? Txuleta atean. Gure proposamenak ziren... Nik ideia badaukat, Marisol. Bai, moiua menabar, Peine de los Vientos. Dauka proposamen bat. Moyua Amenábar, Peine de los Vientos. Ah. Bueno, Marisole, que es andue bai. Primark de los Vientos. Bueno, eta como gente algo no obsesionatua bertako gauzekin, Club Cantábrico de los Vientos. Baina gizon entza bakarrik, eh? Gizona bakarrik! Emakumeak ez. Emakumea gazara badakizu. Ez da aste burutan ere. Bueno, a ver, Marisol. Txoin, bozkatu inbar dugu barkatu. Los dejes. A ver, zeinek nahi du Primark de los Vientos? Zeinek nahi du Moyua Amenábar Peine de los Vientos? Merito erdi. Eta zeinek nahi du Club Cantábrico Peine de los Vientos? Marisol, desvelatu mesedez. Txan, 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 txan. Eta, eta, pim, pam, pun! Moyua, Peine de los Vientos, Txalo Beroba! Bueno, eta azkena, la joya de la corona, el marco incomparable, la concha, con C y CH, y con la, baitare. A ver, hemen ze hautagai dauzkagu odon, hemen haundiak ditugu, ez da? Vale. Vale, vale. ¡Iberdrola! ¡La concha Iberdrola! Beste aukera bat, Petronor! ¡Vaticano! Eskerrik asko, apaiz jauna. Falta zitzaigun. Bueno, bozka dezagun ba, zeinek nahi du la kontxa Iberdrola? Zeinek nahi du la kontxa Vaticano? Eta zeinek nahi du la kontxa Petronor? Marisol, azkena. Que le tocará? En la tómbola antojitos. A ver, iru, bi, bat, Iberdrola! Eskerrik asko Donosti, eskerrik asko parte hartzeagatik gurekin, benetan hau izan da, parte hartze eredu bat! Bueno, eta azkenik,
ez detu lertzen. Horrengoan megafonua ekarri. En fin. Bueno. Eta azkenik, otordu baten bukaeran beti brindisa egon behar da. Eta aurten zeini dedikatu behar diogu? Dedikatuko diogu Loyolako militarrei. Agur bero bat. Eskerrik asko. Hainbeste urte ez egoteagatik. Agur bero bat. Muchísimas gracias, San Sebastián. Esto sí que es un pueblo. Vosotros sois los ciudadanos. Qué bonito, qué bonito. Eta azkenik urtero bezala gure himno nazionalarekin bukatuko dugu. Errealaren himnoarekin. Zure ordentzu